Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde honetan ongi etorriak Xaloa telebistare egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue, maiatzak 26 dugu gaurkoan ostirala, gaurko elkarrizketari dagokionez Nafarroako elikagai bankutik etorriko zaizkigu, haien eginkizuna azaltzera. Horren ondotik zaratak tartean gaurkoan Iturramako jaiak ikusteko aukera izanen dugu. Egunero egiten dugun moduan, saioarekin ongi hasteko eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larra, hauexi dira gaurko hortziral honek utzi dizkigun lerroburuak. Maiatzak 26 hortzirala, honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak. Hasteko Espainiako sustapen ministroak esan du, abiadura handiko trena 2023an iritsiko dela Iruñara. Halaxe adierazi dio Iñigo de la Serna, ministroak Nafarroako gobernuko Manu Ayerdi ekonomia garapenerako presidente ordeari. Ministroak akordio berriaren zirriborroa eman dio Nafarroako gobernuari, aurrekoa 2010koa zelako eta dagoeneko zarkitua dagoelako. Iruñeko udal gobernuaren baitan sortu diren desadostasunen harira agerraldia egin du Joseba Asiron alkateak. Asironek esan du alderdien arteko konfiantza krisi bat dela eta honek ez diola aldaketari eragingo. Industria kultzatuta 3,1% hazi da Nafarroa, sektore guztiek egin dute gora lehen hiruhilekoan eta horren ondorioz enplegua 2% hobetu da. LAB sindikatua bere 9. kongresuan murgildua dago Gasteizen. LABek sindikalismo berriaren aroari ekin nahi dio eta horretarako barne antolaketan ere aldaketak iritsiko dira. Hasteko Garbina Aranburu aukeratu dute idazkari nagusi eta Igor Arroyo izango da idazkari nagusiaren ondokoa. Osasun departamentuak 440.000 euro inbertituko ditu 26 ekografo erosteko. Diotenaren arabera 2019an lehen mailako arreta sare guztiek ekipamendu horiek izango ditu. Eta Auzitegi Gorenak baieztatu egin du urtebeteko kartzela zigorra 2014ko Sanferminetan Iruñan emakume bati sexu eraso egin zion gizonezkoari eta 9 hilabetetik 6ra murriztu dio biktimaren mutilari erasotzailea jotzeagatik jarri ziona. Bertzalde, gizon bat atxilotu dute Iruñan exhibizionismo delitu egotzita, antza denez, adin txikikoak kalean ikusten zituenean biluztu egiten zen. Eta gaur zabaldu dute Iruñeko liburu azoka. Eta albisteekin bukatzeko bihar bertan irekiko dute Sarasate pasealekuko tombola. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez, hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, estatuak Nafarroari abiadura handiko trena 2023an bukatzea eskaini dio. Ayerdik ez dio oztopori jarri, proposamenari eragozpen handiena gobernuko bazkideak izanen dira. Presidente ordeak foru bozeramailea kontra esan du gainera. Bestalde gaurko argazkiko protagonista Osasunako entrenatzailea dugu, Basilebik Osasunatik joanen da, Zabaltza eta Basilebik irteera negoziatzen ari dira, entrenatzailea ageri zaigu argazki nagusian gaurkoan bere azken partidu batean. Eta beste bi albiste nabarmenduko ditugu azaletik, batetik Asironek esan du, laukoan alderdi batzuek ez dutela besteengan konfidantzarik, eta bukatzeko kirol kontuak Sanferminetako maratoiak ibilbidea estreinatuko du ekainaren 17an. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian abiadura handiko trenaren kontuak ere, sustapen ministaritzak 2023an zehaztu du data AHTA Euskal Y-koarekin eta Zaragozarekin lotzeko. Ministroak lehentasun eman dio Iruña Castejon zatiari eta bigarren mailan utzi ditu Europarekin konexioak. De la Sernak 675 milioiko aurrekontua 800 milioira igo du. Eta gaurko argazkiko protagonistak Ferran Adria eta Iruñeko haurrak ditugu, Sukaldeko maisua Iruñan izan baita,
modu osasungarrian jaten irakatsi die Ferran Adria sukaldariak Iruñeko haurrei. Argazkian, CaixaBankeko auditorian ageri zaizkigu sukaldaria eta haur mordoa. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, osasungintzak 78 plaza eskainiko ditu, 548 medikuk eginen dute saiakera. Eta bukatzeko pilota kontuak izan ere asteburu honetan hitzordu berezia dago, pilota hautaketa polemikoa Bengoetxea eta Irribarrea artean. Eta Gara egunkarian bestelako gaiak protagonista, Lerroburu nagusian gaurkoan LAB sindikatua protagonista, LABeko gidaritza hartu du Garbine Aranburuk. Sindikatuaren kongresua gaur amaituko da eta bertan kudeak eta txostena onartuko dute baita ere. Bestalde gaurko argazkiko protagonista nagusia Amerikako Estatu Batuetako presidentea dugu, Donald Trump. Izan ere Trump kritiko eta kritikatua izan da NATOko gailurrean. Argazkian, Inglaterrako presidentea Theresa May eta Trump ageri zaizkigu ordezkari gehiagorekin. Trumpek 28 bazkideetatik 23 seguritatean gehiago ordaindu behar dutela esan die, eta bestalde kritikatu egin dute Trump Manchesterreko filtrazioengatik. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Rajoyek ezetz esan dio Kataluniari eta ministroek mehatxua egin dute, eta bukatzeko Zigandak atletik ausarta eta erasokorra nahi du. Berri egunkariari dagokionez, Lerroburu nagusian abiadura handiko trenaren kontuak baita ere, abiadura handiko trena Iruñera 2023an iritsi ahal izateko plan bat prest du Madrilek. Tren lasterraren Castejon eta Iruña arteko zatia egiteko itunaren zirriborro bat eman dio Espainiako gobernuak Nafarroakoari bilera batean. Bestalde gaurko beste protagonista LAB sindikatua dugu, hortxe ageri zaizkigu Aranburu eta Ainhoa Etxaide. Aranburuk hartu du LABen idazkaritza, afiliatuen 80% babestu dute idazkari nagusi berria eta LABen zuzendaritzak eginiko balantzea aho batez onartu dute kongresuaren lehen egunean. Aldi berean ere Igor Arroyo Nafarroako bozeramaileari elkarrizketa egiten diote. Eta bukatzeko, beko aldean argazki batez lagunduta, odola xurgatu, gaitzak kutsatu, kaparrek lineren gaitzak kutsatu dieten eriak, kexu dira osasun zerbitzuek ez dituztelako ongi hartatzen. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak eta biak nahiko antzekoak lehenengo biak behintzat, trenbide sarea 2023rako prest egotea aurreikusi dute, hortxe dugu Manu Ayerdi bilera batean, bestalde tren ereduaren inguruan hausnarketa zabala behar da. Eta bukatzeko Igor Arroyo, Nafarroako LAB sindikatuko bozeramaileari elkarrizketa, hauxe diote beraren adierazpenek, inoiz baino indartsuago iritsi da LAB 9. kongresura. Maiatzak 26 dugu gaurkoan, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñ herrian. Iruñarekin hasteko, Iruñeko udalak 18% igo du GGKen koordinakundari emandako laguntza, lankidetza eta voluntariotzari buruzko informazioa areagotu eta hobetze aldera. Alkateak urteko hitzarmena sinatu du 36.000 euroz hornituta. Informazio eta dokumentazio jardunaldiak garatzen ari dira Iruñean, jardunaldi horietako parte hartzaile batzuei harrera egin die udalak gaur goizean. Eta Iruñeko udalak 60.000 euro aurreztuko ditu ureztatze sistema aldatzeagatik. Lorategi publikoetako ureztatze gailuetan aldaketak eginen dituzte. Eta musika kontuekin aurrera eginez, La Pamplonesaren kontzertua izanen da igande honetan, Gaiarre antzokian, Garikoitz Mendizabal txistulariarekin. Denboraldiko azken kontzertua izanen da asteburu honetakoa.
Eta bestalde, Maria Pozo Karrera bigarren Iruñarribia lehiaketa digitaleko irabazlea izan da, Gaztediaren etxean burutu da lehiaketa hau. Eta 2016 urtean Iruñeko udalak 130 kontratu esleitu zituen, 56 milioi euroko aurrekontua izan zen, hau egin ahal izateko. Eta ostiralero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Atarrabia aldera. Lehenengo DBH-ko ikasleen artean narrazio lehiaketa eginda irabazleen izenei dagokionez, gaztelaniaz Naia Madalena Perezek jaso du saria eta euskaraz Irati Najera Dueñasek bigarren DBH-en ere lehiaketa berdina egin dute. Eta bestalde, udako natura ekintzak 2017 urteari dagokionez, 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat izanen dira, rafting Murillo de Gallegon eginen dute, ekainak 17 larunbata. Eta bestalde, Atarrabiako 5. kirol jaia ospatu egin dute aste honetan, maiatzaren 24ean eta 25ean. Ekainaren 3an berriz goizeko 10:00 ordu-1:30 txakurraren arrabiaren aurkako txertoaren kanpaina eginen da Landazabal industrialdeko udal biltegian. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera. Pakitan Saur eskolari dagokionez, behin-behineko zerrenden argitaratzea ekainaren 9ean izanen da, erreklamazioak aurkezteko ekainaren 9-tik 13 eta bukatzeko behin betiko zerrenden argitaratzea ekainaren 19ean eginen da. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, goazen oraingoan elkarrizketen tartearekin, gaurkoan Nafarroako elikagai bankuko eginkizuna ezagutzeko aukera izanen dugu beraien kideen aldetik. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan Iturramako jaiak izanen ditugu.